Palaguno kongetorri lasto txapren kanalera, ni lasto txapen naiz, eta orain gortan berriz ere War Thunderra dakarkizuet. Eta kasu honetan, ba, tankekin joango gara, gure estu ibarekin, waifuare tankearekin, eta ea zer moduzko bat aila ateratzen zegoen. Bueno, esan berra dago estu jiru tankea, tankeak arrapatzeko tanke mota bat dela, eta horrek suposatzen du bat horreta ez dela mugitzen eta tankea zuzenean aurrez aurre jo behar duzu. Eta hori batzuta ma nahiko txartu ateratzen da, eta batzuta nahiko zuri tiroa kontzentratzera bidaltzen zaituzte. Gehienetan horrelakorik ezet bertatzen, ez dakitzen gaitik, baina bueno. Animo ba. Hala, listo. Eta bueno, bakari jolastu godugu ez du iroarekin. Bueno, gero dago beste hobekuntza bat dela beste estuk hiru bat eta noski hori desblokeatzea izango da gure buruetariko bat. Orain dela asko ez nuela jolaste War Thunder, eta bueno, kanalera egartzeko ba, aukere zindua dela pentsatu. Aurrera kanpea. Zagoen. Zagoen. Bietik eta ea lehen bailen zen gara. Nerrira. Zaiat. Batez ere gazkinetatik babesteko eta etxaiaren flankoa ondo arrapatzeko eta justena arrapatzeko hori da behintzat tankearen funtzioa. Etxaia flankeatzea eta espero ez duenean atzetik erasotzea eta good thing.